Urriaren 9. honetan milaka eta milaka lagun bildu gara Baiona eta Bilbora, 100 lagunek astero nozitu behar izaten duten sufrikario bidegabea salatzeko. 4 urte pasatxo dira etak armak erabiltzeari utzi zionetik. Denbora horretan euskal herritarron arteko harremanak asko normaldu dira. Pentsakera bateko eta besteko gizon emakumeon arteko tratua nabarmen goxatu da. Baina badira aldatu ez diren gauzak. La dispersión obliga a cientos y cientos de familiares a recorrer cada fin de semana toda la geografía española, con todo lo que ello acarrea. Acarrea un coste económico y humano imposible de mantener durante más tiempo. Diru asko eskatzen du, hainbeste kilometro egin beharrak. Horrez gain, lan edo eskola orduak galdu beharra ere badakar. Eta arriskua, etengabeko istripu arriskua. Jada, 16 lagun hil dira, dispersioak eragindako bidaietan. A todo esto hay que añadir las durísimas condiciones que tienen que soportar las presas y presos, en algunos casos con largos periodos de aislamiento que no hacen más que poner en peligro la integridad física y psíquica de quien las padece. Borondatea, gauzak aldatzeko borondatea. Gure gizartean jada eman diren aldaketetara egokitzekoa. Presoen sakabanaketa ezin da ulertu mendekuaren ikuspegitik ezpada, eta gobernu batek ezin du parametro horien bitartez funtzionatu. Aski da, mugarria bezala dirau Frantzia eta Espainiako gobernuen kartzela politikak. Geldirik, lehenean, iraganean hilzaturik, baina mugarriak ere mugi daitezke. Mugi daitezke eta mugituko ditugu. Horregatik bildu gara gaur Baiona eta Bilbora. Denon artean indar eginez mugituko ditugulako sakabentaren harri astunak.